Egunon? Egunon. Arrateko mankomunitatetik nator, jakiteko komertzioaren errealitatea, ze zerbitzu ematen dozuten, zeintzuk sarien hemen, eta tasak moldatzeko errealitateari. Egiten duguna da plastikoa eta kartoia, organiko gutxi egiten dugu, astean baten edo gutxi gora bera botatzen dugu, eta gero eramaten dugu gure elektrogailuak punto de recogida de txatarreria. Zertifikatu bat daukagu Eusko Jaurlaritzatik, gure zenbaki bat daukagu, eta horrekin Eusko Jaurlaritza badakiz non izten dugun eta zenbete kopuru egiten dugun urtean zehar. Eta zer nahi dozu esa mankomunitateari bere kudeaketaren inguruan? Oso ondo dauela guri bajatutea tasak egiten dugula erreziklake bitartean egiten dugula gure lana. Hemen daukazu, pilan erreziklajea gordeta daukagu, baina erabiltzen dugu, iaia beteta dago, eta etortzen dira mankomunitatetik batzera.